Bueno, ni naiz Alaitz Osa, Cruce enpresatik nator. Enpreseri, batez be industria munduko enpreseri eta B2B operatzen dauen enpreseri laguntzen dozteu euran erronka komertzialak garatzen. Enpresa batzutan, goten gara salmenta taldia prestatzen, beste enpresa batzutan estrategia komertziala lantzen du, eta era hortako proiektuak garatzen ditugu. Azken aldixan, gabitz bai asko mentorizazioak egiten, enpresa batzuk hasi dialako ikusten talentu faltagatik kantera iteko biharra dakoia. Izan gina lehenengotakoak, baiaran sartu ginenak, ezagutzeko ondoko enpresak zertan dabitzen, eta guk zertan lagundu gehien enpresa horreri, eta beste enpresa horrei guri zertan lagundu gehien. Networking bat izan zen guretzako hasiera hartan. Balixo izan duzku inguruko enpresak ezagutzeko, inguruko enpresekin elkarlanak iteko, zate guk gaur eta eguna baiarako enpresa batzuk gure hornitzaile dianak eta bestatzu gure bezero dianak. Sinergia guzti horreik lortzeko eta elkartean egotiak emuten dauzkuna da beste bizibilidade bat, beste notoriedade bat eta beste tresna batzuk eukiteko aukeria bakarka oso zaila izango zana. Nik debagoieneko enpresak, danak, gonbidatuko neke baiaran egotia, danak dakoiako zer aportau eta danak dakoiako zer irabazi. Txikinek asko dako irabazteko, eukiko dagoiako tresna, baliabide, ezagutza, sinergia lortzeko bide gehixau, eta haundixek eukiko dago bai, zer dauen jakin, bertako enpresekin gauzak aurrera atarateko. Azkenean helburua da debagoineko enpresak lehiakorragoak izatea guztiak, eta guztion artean. Eta hortarako lehenengo pausua da elkar ezagutzea.